Bruno eta bere familia Auschwitzera mugitu behar izan ziren bere aitaren lanaren erruz. Egunak pasa ziren eta Bruno oso aspertuta zegoen, beraz esploratzera joatea erabaki zuen. Olasten ari zen bitartean, ese handi batekin topatu egin zen, eta bertan mutil txiki bat zegoen, Esmuel izenekoa. Bi mutilak hitz egiten hasi ziren. Egunero berarekin egotera joaten zen esira. Batzuetan, janaria eramaten zion. Aitak bilera garrantzitsuak izan zituen azken asteetan, baina Bruno ez zekien zergatik. Beti bezala, Bruno Esmuel ikustera joan zen, baina Esmuel oso triste zirudien. Esmuel kontatu zion, aita desagertu egin zela. Bruno harrituta, hurrengo egunean berarekin bilatuko zuela esan zion. Hurrengo arratsaldean, biak beti bezala esean gelditu ziren. Esmuel pijama marradun bat eraman zion Brunori, eta Brunok jantzi zuen. Zer gertatuko da?